Bai, ari zara begira, eta horri lotuta azalpentxo bat. Ikerketa batek, antza, adirazi du, alkandora koloretsuak eta jatzen dituen jendea, jende tristea dela. Ah, bai? Eta tristura hori estaltzeko modua dela alkandora koloretsua jazterena, eta... Ez da posible. Nik beste ikerketa badukat, ikerketak egiten aritzen den jende horrek, sexu harreman gutxiago omen ditu. Pasatzen dute egunak ikertzen, beste batzuk hemen alkandorekin poz-pozik. Ba, zuk ere itxura txarrik ezaukazu. Gatozela urleiak beraz, pasa garuna, mesedez. Gatozela... Aiz eta Marita zierretakaik, bezat hauzue. Bona, ipatu betratetan nerea. Irauzpen marka guztiak apurtuta miluzen. Txalo gero bat, baina edan nereari. Zipizatuta jarraitu. Zerrik asko egunak pertsantzea. Atorrak, Aiz eta Maite, zuek ere oso ondo, Gabon, zer moduz? Ondo. Ongietorri, bigarren ez? Bai. Eta bigarren saioan ja veteranoak dira. Bai. Ze sentitzen da, ez? Ba, ondo. Bai. Hemen boteria. Bai, boterea, Bai. Gure gainetik ez, ezta? Ez. Botere harremanak eta zaindu ditzagun. Maite, ondo? Ondo, pozik. Bigarren saioa miluzen, beraz, gogoraraziko dugu. Bueno, pixka zuen kurrikuluma, eta zertan ari gara, ez? Adimen artifiziala ikasten. Adimen artifiziala ikasten, Bai. eta jendeak pixka bat zalantza horiek, ez da? Beldurra izan behar diogu, adimen artifizialari, ez? Aetzak zer dio? Bai, ez. Bueno, apur bat. Apur bat? Respetua. Vale. Miluzeri bezalaxe, guri bezalaxe. Hori da. Respetua, noski. Adinez gaur nahiko botere etxu ez dakit... Alkondari da. Ja, hori izango da. Maite zu berriz? Ingenieritza biomedikoe. Aha. Eta horrek... Egin nahi dut txiste bat horri buruz, baina ez dut ezagutzen. Ingenieritza biomedikoan zer egiten den, gutxi asko? Medikuentzako tramankuluak. Tramankulua, hitz teknikoa da tramankulua. Ez asko, baina, bueno. Vale, nik ulertzeko erabili duzu tramankulua eta eskertzen ditut, Batek ikertu, etxeak esate baterako zer beharko luken pertsona horrek, bere, eta bestiek egin, eta... Bikote osona. Eta guk kontatu. Eta guk kontatu. Gau, dena behar data. Momentuz, dirurik eta, diot, ez dugu eskuratu? Gaur bai. Espero dugu. Intentzi hori. Hor da dago ez. Eta diru mordoa lortuta ze asmo? Ba, ordenadore bat edo bidaien bat. Bai. Bat edo beste? Ez, bisek. Ordenagailua eta bidaia, biak nahi duzu. Maite zer dio? Ba, nik karrera pagau igual. Bai, no legoke. Bai, edo bestela musikako gauzak, pues ampliak edo... Bai, ekipamendua, musikarako eta... Musika talde batako zu? Bai. Nola du izena? Gozue. Gozue? Gozuzeu. Bai, izena zutrika. Eta ze musika estilo edo? Orain, trash metala egiten du. Gozue! Ez da hori, ez. Ziten dugu, reggae, ska... Gozue. Gozue. Salsa be bai. Eta... punk moduko bat. Kontuz, gozue, pizkat garraztu ere egiten dute tarteka. Zora garri, gaurko saio ere izan da dila... Gozue. Gozue, oso ondo, ongietorri bikote animo, zorteo. Asierretek aitz, bi bikote berri eta euren artien zeuek, ze moduz? Ondo. Ondo, Asier nondik, zatozien? Mutrikutikan. Leku txarra. Bai, ez etorri, tranquil. Ondo, zer den, Ze leku ederra ekaitze, bizok lagunek? Bai, kuadrillako bizok. Kuadrillako lagunak, betirik, kuadrillan? Bai, praktikamente, bai. Bai, eta Euskal Herrian ala izaten da ohitura, behin kuadrilla batean sartuta. Eta, oto, Asier, zelan amaitu duzu miluzen eta noren ideia izan da, eta zein nik nahi non etorri gondala bastantetikan, eta fai bat ola pixkat ikututa gozela aprobetxa unuan, honi esateko. Bai, Eta baiet esan zen. Ikututa gabe edo... Hementxe goz. Zuke aprobetxatu zenuen afari hori, lagunak pizka bat, ikututa egon kitezen. Eta hemen neu jauzin ditu. Eta ekaitzen esan zuen, nola? Trampanero. Bale, bika, Bai. Beinamen egon dekaitz egin beharko da, zehazte? Bai, goguakin. Ondo, bueno, dirua irabazita, edo badaukazu planik, dirutxue lortu eskero zer? Bai, nire egon dikandakat etxia bankuekin erdi bana. Bai, Eta berria lortzeten neria bakarrik izatea, eta... Ondo legoke, bai, aukeran. Lan asko egin beharko horretarako, Asier. Bastante, bai. Kait, dirutxue lortu eskero? Neuk ere hori xer. Banku bai zordiotena saia amaitzen, da... Ohitura daukagun denok ere, bankuekin espadiatzen, berriz eskondu bankuekin kotxe bat erosteko. Baita ere? Jode, justu hartu kotxe aldatzeko bintzen. Bueno, Asier, zetan lanien? Ni herrixen bertan, udalian brigadan, eta ondo, gustora. Udaleko brigada? Bai. Beti gustatu zait, egite duzu pixka denetik edo? Bai, danetik guzti. Oain gaixen bat edola lore zaintza zelaixak eta garbi zuten dut, baina danetik pixkat. Herritarren batek larrialdi bat izango balu ere, brigadari deitu,
Bai, deitzeue, bai. Vale. Bai, baina ez nigoa gauzazko esatea ez denei herritxarrak kontra jarri, hasi que bazpan ego... Ez da horretarako Polemikarik ez. Ez denei, hori da. Ekaitz, montatzen lanotan dazu? Bai, makina herramienta montaje eta puesta a punto. Montaje eta puesta a punto. Montaje, desmontaje, puesta a punto. Baita ere, eh? Mantenimiento de todo. Baita ere. Zer ez du egiten ekaitz? Orduen ondo zatozie. Bai. Puntuan lehiatzeko prest. Hori da. Prest. Hau pasu be, kongietan. Animo bikote. Eta hirugarren bikotea, bikote berria hau ere. Bezat hausue Gabon, zer moduz? Gabon, ondo. Ondo, nondi gatoz? Horiketik. Zeleku txarra hori be. Egongo ez dira ba ondo orduan. Zuek ere, beti da niko lagunak, Bai, kuadrilakoak, bai. bale, ados. Bai. Eta bien ekimenez etorri zarete ona, edo batek konbentzitu du bestean nola izan da, mesedez? Bilak nahi genuen. Bai? Bai. Ados, hemen afaririk egin beharrik ez da izan. Ez, hemen 8 urte itian, ja. Hoi da. Itxarote. Hori polita, eh? Hemen 8 urte bete bezala zer egin nahi duzu, miluzera, Juan. Etorri zarete. Bai. Ze asmorekin, dirua lortuko bagenu, esaterako. Bidaien bat. Bale, nora? Aurten Eslovenia junga eta gustau zaigu, orduan buelta hau igual, o beste tokin bat. Ja, mundu guztia gozu ezagutzeko, baina Eslovenia gustoko izan da, goazen bertara berriz. Bai, berriz buelta hau. Izan zarete eta... Zei bile zarete, bidaian? Interraien, Hoi da. herri Oh. desbenitan, bai. Vale, baina bereziki Eslovenia konkistatu zeituzte. Bai. Vale, zoragarri. Bai. Gainontzean, dena ez da bidaia parranda izango, ikasi ere pixka bat edo, beza? Bai, aurten magisteritza hasiet. Oso ondo? Bai. Ze espezialitate edo? Bueno, doble gradoa da, LH eta HH bila batean. Usu ezu? Nik ingles filo gazte izen, da guztua. Hementxe bi irakasle potentzial orduan, ez da? Bai. Seguruna. Ba, animo, zorteo. Eskerrik asko. Eta gozatu, noski. Eta ongietorri da nori, Bai. ondo entzun, miluzen zakuan gaur, Epa, hogeita pila talara ondo! segula. Bueno, eta publikoa. Publiko jatorra, Oso zalea gara, barretegi zaleak. Arantzako barretegitik gaur lagunak! Ongietorri! Hau batzuek eta segi zelan egiten duzuen. Bai, Bezat hausue, zeuek hasiko zarete, aukeratzen ikusi makusi potokumeak edo tribugaren berbak aukeran. Potokumeak. Gu fotokumeak. Fotokumeak. Aitz eta maite, Tribuaren berra. tribugaren berbekin, oso ondo? Ikusi makusi, aixerretak egiten zat orduan. Oso ondo. Aitz eta maite, tribuaren berbak orduen ateioka. Bai. Bueno, aitz hasita, ja asmatze ditugun, da bestela maiteren gana joango gara. Hemen dator panela gaurradi animaliekin egingo dugu jolas. Denpora, zuge gorria. Urtsa kurra, ez. Zuge gorria, Ogi gazta. zuge gorria. Bipera, Atea, hogi gazta. zuge gorria maite. Bipera. Atea, Ugarasoa. zuge gorria. Bipera, Atea, baita. igaraba. Hogi gazta. Zuge gorria. Bipera. Atea, Paia. igaraba. Katamisarra. Zuge gorria. Bipera, Atea, baita. igaraba. Ugarasoa. Zuge gorria. Bipera. Atea, Paia. igaraba. Lukia. Zuge gorria. Bipera, Atea, baita. igaraba. Arresa. Zuge gorria. Bipera. Atea, Paia. igaraba. Ogi gazta. Zuge gorria. Bipera. Urtsakurra. Urtsakurra, gara ba. Bueno, zugetxo hori sartu data. Zer? 10 puntu bikote. Bueno, hasi gara. Vengo. Zer eta kai? Euskal artista bat horrela, musikaria, gustoko duzuena. Seguru bat. Bat, bota. Euskal artista bat. Euskal artista bat. Hau, Benito Lertxundi. Abai, lastima, Benito, Bai. Fermin Muguruza izango da protagonista. Hori bai. Erne, bere aldaera asko agertuko dira taulan, hauetxek elementuak. Fermin bera. Fermine, San Fermin, Marrazkia, Buruzoia, Ile Luzeduna, Fermin Zaharra, eta Fermin Txo. Demora xier, Fermin Txo. 8. Fermin, Bat. San Fermin, 3. ondo. Fermine, 2. bikain. Fermin Zaharra. 6. Marrazkia, ekaitz. 4. Ile Luzeduna, 6. Buruzoia, 5. Fermin Txo, 8. Fermin,
Bat. San Fermin, 3, Fermine, 2, eta Fermin Zarra. 7. Oh, Epa! eta denak onak, eta irautzaileak. Ehun puntu! Ehun puntu zoragarriak. Iruzera, hazen. Ona. Begota usue uda maitzen da eta danok triste jartzen gara, ez da? Bai. Txirritatxo, bai. Bai, Ez dara ondo. Ez, Hau, eh? Ia. Beza, zeuaz zita, oinak hitzak agertuko dira. Bertsoa dator. Egun luzeak zein Dugu. diren udara, Denean, etxera kostata joaten, Gara. gau giro ona, partean, kalean terrazetan, Gustura. konpainia, ederrean, aprobetxatu beharko, Dugu. behintzat aldugun, artean, zer? Joto bat ere hor, ez da? Joto txiki bat ere. Ikustagun? Bueno, ondo dago, Laurekin 40 puntu. Hoi, ez da? Ondo, Motorra bintzat martxan garrita. Gorputza zintzeko prest. Aitz maite? Bai. Imintzio datoz eta hartu lekua, Asierrek aitz bestaldean. Eta gozen ba, lehenbiziko errondara. Bitaldeak prest. Demora. Aitz. Aginatea. Dentista. Ondo. Oso ondo. Bikain. Bigarrena? Kruzia. Mendixa. Bueno. Etxia. Miradora. Non gaude? Kartela. Mendiko kartela. mendia ez, Mendiko antzera. refugixua. Kartela. Ez da mendia. Bideko kartela. Zer da? Ez da mendia. Farola. Hondartzak. Apa maite? Sombrilla. Hori zer da? Palmerak. Bueno. Zer dira? Ja. Pinuak. Bueno, bai. Orokorra. Zer da? Zuaitzak. Eta lekua? Basua. Basoa eta basoan? Basu. Hirugarrena. Bien artean? Sokatiran ibili. Vale, sokatira. Basoan galdute ibili. Basoan Bai. galduta, ondo. Azken aldia maite, bazen galdu zinela. orientin iten. Bai, Bai, Orientin. bai. Hori da... Otxandillo iten da, soiez mapagaz eta brujulagaz, eta galdu nintzen, ze mapa naukon aldrebez. Egira, Orientinerako nahiko garrantzitsua mapa zuzen izatea, bai. Bai. Eta errepikatu duzu esperientzia edo? Ez. Vale. Hobe. Azierrik gaitz, bikain orientin barik, Oso bena, ondo. danak azondo, Orientin. 70 puntu, ederto. Nuen ez hautzen? Zaiatu ez. Tu maite egiten nuen desorientin, beraz. Orientin. Bagoitzak bere estiloa du eta. Azerre gaitz, hartu lekua. Bezatu usue beste aldean. Hori jo, bota, beldurri gabe. Bai. Animo, demora. Lehenbiziko. Erratza. Pasaten. Ez da? Ez? Zegona. Bai, Bai. hori bai. Bigarrena. Ostruka. Izan zitekeen ez da? Grua. Bai, garabia. No? Zezena. Eta bien artean, Zezena dantzan. Festak. zezena dantzan ez da, zuzena, ez? Zezena eta zezenan gainen. Bai, baina, zezena- zehaztu behar dugu zezen... Zezen, festetan egotean, Zezen atrakzioetan... mekanikoa. eta Bai, gainera. Oso ondo. hori bai. Eta? Gainean dagoena, ondo, bai. Gaineko. Ondo. Bakara? Kontatuko dizut, Ilaski, gure herrira, zezen mekanikoak lehenbiziko iritsi zirenean, zantzian anaiak, Antxon, joan behar dugu probatzera. Eta bidean, sentitu nuen urduritasunarekin, egin nuen botaka, eta joan nintzen etxera. Izango nituen 18 bat urte, edo? Bai? Azier gaitz, Zuek zezen ondo. mekanikun eta zer. Ondo? Ibilitakuek, seguru. Ba, ez da gitxi bilina ez. Ez, Ni peño bai. Baina bai. Soka muturra eta igual Bai. gitxiago. Zela konto Bai. Ekarriko dugu beste baterako. Bez hausue ibilitakuek zuek edo zer? Bai. Ondo, hone pintxuro Ze na. ausartak denak hemen, eh? Danak, 60 puntu. Barkatu,
Mutriku eta sokamuturra aipatuta, Joango Zon Aldaparenak irratiko lankideak askotan kontatzen du nola esaten zuten mutrikun, sokamuturra zetorrela eta beko plazan zeudenak eta kentzeko, eta esaten zuten euskalkian. Beko plazan sostenak kendu. Eta jendeak gaizki ulertuan za, sostenak kendu, segulako sokamuturra izan omen zen. Jongi kontatzen duen, ez? Sokamuturra. Bueno, beste estilo batean. Ez hau xio, emezet hartu legua. Aitz eta maite, benetako izipena Jongi kontatuta, Hirugarren erronda, barnetegikoak ze esan du, prozesatzeko. Hirugarren erronda denbora. Maia. Bai? Bueno. Martillau. Bai. Arotza. Arotza. Ez. Non gaude? Lanbidie. Bai, Ondo hori da, Fundizinue, mina. Mina. Mina, bai, nategia, ondo. Bai. Txakurra, txerrize, jirafa. Zer egiten duzu, Saldize, zebra. Bai, berezitasun bat. Zer egiten du? Leopardo. Pantera. Elefantie. Ñu. Hirugarrena, Zezena. bien artean hau. Telefonoz berbetan. Txateau. Tinder. Bai. Tinderretik bi. Bai, txatautu ondo, bai. Eta? Ñu, zezena. Jirafa. Zer egiten du? Aria. Aria, kerra. Zer egiten dudan, no Bai. guztia. Oreña. Txu, egiten du. Bai, llama bat. Bai, buelta. Lekuetan mendian bizida. Bai. Joi, llama, llama. Zu ez hau zen aztean? Beste garai Beste bateko, bai. garai bateko. Belonaldi arrakala. Bai. Uxu, ez du ikusi, egiten du. Llamak egiten du txistua gota. Enekin nolain. Hala, horrela, txisturi gota, bai, atera, ondo. Hau, mintioka baita. Ez dau papetxarto, bi berrogeina Ondo. puntu. Erakustiko batzuk. Aitz eta maite erakustaldi emoten hasita. Eta? Bai? Ja, konzentrauta daude. Bai. Oso prest. Lehenengo eroglifikoa, denpora. Zer eskatuko duzu? Txak, bitxak. Bitxak? Lin, olin, Vale. bitxakolin. Bitxakolin, oso ondo! Txak Norris aktore ikusten dugu, eta bi daude bitxak, bi olin silabaka, lehenengo silaba ez dugu behar, olin bai, bitxakolin. Oso ondo? Ez da zera txarra ilaski. Diot, bitxakolin. Bitxakolin? Bueno, nire udako dieta izan da. Udako mantra, ez da, bai. Bitxakolin, tenga, bai. Aitz eta maite bigarren eroglifikoa denpora. Nire izeba da. Zer da hori? Sapue. Poa. Ez. Sapue. Ez. Igela. Bai? Egin eraiketa? Igel. Bai? Igel txeroa. Oso ondo. Igela ikusten dugu. Akendu behar zaio igel. Eta bitxege bara, eta bat. Eroa, Hori da. igel txe eroa. Beste irautza da, ez da. Oso ondo, bikote, eun puntu! Hola, Harri. Azierrekaitz, eroglifiko kasmatzeko prest. Ondo, konzentratuta. Lehenengoa, denpora. Garesti daude. Hau, Bai, segi? hau gurpila, Goiku ezer da. hau bakatea. Bai, bai. Ahoa, behar dugu osotasunean. Ahoa, o eta u hori ordezkatu, ahoa, eta elurretako kateak, ahoa kateak. Osondo hau? Arrazoi eroglifiko gainera, Aresti daude oso. Onak Pero erosi, bai, bueno, onak tokatu egin behar, Bururako oso ona, grasa Bai. ona bururako. Bai, Miluzera etortzeko ahoakati esan. Mira. Joan beharko da. Ekaitek beharra sentitu da. Ezan esaten da. Azierreka itzigarrena, denpora. Eguzkitan urtu zaizkit, irakurri. Efe? Irakurri. Efe seinalea. Zein? Efe obra... Euskaraz? Efe Efe lana. lana. Irakurri? Efe lana. Flanak. Flanak. Bai, bai. Grafiko seinalea lanak adierazten duena, eta irakurtzen hasten gara flanak. Oso ondo. Plana jatea ere oso ona, bueno, miluzerako ez, baina bestela. Eta sostenak endut asko sobeto. Gora flanak, eun puntu, oso ondo. Flanak egidean, ikain. Ondo. Ba, besaten zue? Bezinhoa, Bai. Oso ondo beste danak, Zau epe bai, erakustaldi hau pasuek. Lehenengoa denpora. Gaur ez naiz esnatu. Nor da? Ez tegit. Bale, aktore bata.
Askotan agertzen zaigu, zer dauka eskuetan? Pistola. Bestera batera. Metralleta, Orokorra. arma. Bale? Gaur ez noiz Bai? Arma? Bada, erantzunaren zati, tartien? Al Pacino da. Oh. Al Pacino da, armarekin dago, alarmarekin. Esnatu alarmarekin, iratzar gailua alarma. Bueno, lasai, dikote. Bigarna. Bigarrena, denpora. Enuen ezagutu nire, Ra, Bale, handia, ez, handia ez. hirugarren ra, Ze berezitasun. ra, zarra, Bale, bestera batera? ra, Familiko zarrena. ra amona, raitona. Aitona bai? Zeman? Venga. Birraitona. Bale, venga. Bikain. Zein behar dugu, ra aitona dena. Urteak jarri dizkiogu, eta bi daude, markatuta, bi raitona. Ondo. Bitik bat. Berreita mar puntu hori ora. Ondo dago. Minuteko eskua. Ondo. Erne, komodinak puntua jokoan, ohorea, gauz asko. Ez maite? Bueno, lasai, serio egi ere jarri. Jolastera. Lehenbiziko eskuak, honela diota. Ez dago bizitatu ez dudan herririk. Zenbat gradu baino gehiago daudenean hasten dira kantatzen kilkerrak. 2, 9, 15, 25. 25. Ze galderona? Utriku, bai? Mabost. 15. Ara? Ze galderona? Baute termometro bat orduan, ez da? Ze placer lehizu zabalik kilkerrak entzuten lo. Bai. Placerra. Bueno. Bat badi bada bai, hogei badia. Hori ere egia, bai. Lehioa izan ere plazerra izan daiteke, kasu batzutan. Bokala bikote. Adibidez. Eta aurrera, ez maite entzun. Guztiek egiten dute, beti berak nahi dona. Kaukorikura taldekoen arabera, nor da, Mari Mandona? Ramona, Beyoncé, Simona, Madonna. Ramona. Bai, bueno, zantziteken. Asierrek ait, ez dugu ezaguten abestia? Simona. Simona. Simona? Bai? Madonna. Madonna, Mari Mandona. Madonna, Mari Mandona. Bokala? Bokala? Bada Madonna, Mari Mandona bat. Noski, eta kalakaneko egin zer esanik ez. Zue jarri hemen eta dantzatu hau eta Bai, bestu oso ondo. bestea. Bai. Nire bai, zugaz ez, bai. Bueno, Zugaz ez, bai. aurrera, ingo dugu. Ez da maite. Epa, hauetako nor eraldatu digu adimentxuk. Aitziber Ibarbia, Oiana Kortazar, Malen Osa edo Sara Alonso. Bai, Bai? egia. Oiana Cortázar. Bikain. Adimen artifizialak egin da, ez? Claro, Etxa. truko. Bokala? I. Askatzeko aukera ere bai, ez dago bisitatu ez dudan herririk. Dio, enuntziatuak. Aurrera ingo dugu? Bai. Bai. Bazen ba, entzun. Bikaina, Iko Txart. Non jaio zen? Altzikin, Azparnen, Uzaritzen edo Bidarten. Uztaritze. Bai? Azparne. Hori jo? Altzuruku. Altzikin! Bai horixe. Bokala? Hortxe bat. Komodina jokoan, neskak. Ez dago bisitatu ez dudan herririk. Azken aurreko erronda data. Saiatu nahi? Nahiko lan. Ez. Ba, ez eta maite. Azken erronda hau, Nola du izena Nes Lakuko balizko monstruak. Lassi, Nessi, Rooney, Puppy. Badaue. Nessi. Bai. Kusi duzu, Nessi. Bai. Aitzak eta maitek barre. Bai. Ba, falta da. Festarik. Ah. Festa. Ibiliz ezin dut turismoa. Egin dut. Egin dut turismoa. Hasi da buka? Venga, ganoraz. Festa ibiliz
Ezin Egin dut turismoa. Bai, ezin, Dislexia. egin, ezina, ekinez egina. Venga, Ánimo. tokadina. Asier, dekaitz, Asier. A ber, Brigadan ez genuke onartuko hau. Bar. Dislexia. Asier, dekaitz, bigarren eskuaztagunetik abiatuta, izozkidendan, ze estilo arkitektonikotakoa da Donostiako Artzainonaren katedrala. Barrokoa, mudejarra, gotikoa, neogotikoa. Gotikoa. Errebotea, Barrokoa. errebotea, neogotikoa. barriagoa dalako. Ondo. Da bokala? Asier, dekaitz, entzun. Tell me why. Ze boy band entzun berri dugu, I want it that way, kantuan. One Direction, BTS, Backstreet Boys, Jonas Brothers. Backstreet Boys. Ondo. Brigadako lagunak, adibidez. Denak elkarrekin. Kusiko nituzke, txirrikitu batetik, bokala? Torri? Bokala, bigote? Asier, dekaitz, aurrera. Adimentsu lanean jarri dugu, nor bihurtu digu zientzialari. Jon Ander Peña, Joseba Eskurdia, Peñat Resusta, Jon Ander Albizu. Bai, ikusten da, Joseba Eskurdia. Bai, horixe. Eta beste bokal bat, aukeran? I. Izozkiden dan, aurrera, saiakera, Hone? aurrera, Aurrera. Bai. entzun. Adi, Dakizut ez dizudala, inoiz gezurrik esan eta zaude ziur ezin izango, zaitu dela aztu inoiz. ze kanturen bertsioa sortu digu Adimentsuk. Aitormena izan da, haizea, loretxoa edo egunero. Aitormena. Nabarmen. Barnetegian batzu ikasi dute beste gorainik ez, Animo, Bokala? A. Mordo bat. Saiakera, Betikoa. izozkiden dan, Azken. Aukera guztien artean, betiko azkenean. bai? Bai? Osondo, ondo baina. Zerekai, bide batez. Zein da betiko zapore hori? Ni yogur. Bai? Jogur onatanik. Kontuz, klasikoak biak, Bai. Aurten, deskubritu dut, estreinakoz, pistakioa. Oso ona, Ausartu, benetan. Nik betikue, bai. Bai? Zein? Txokolate. Txokola. Bai. Bueno. Betikue. Oriotarrak ausartxiagoak, akaso? Bueno, ez niri... Bueno, ia komo baina lortzen dugun. Animo, hau hirugarren eskua. Besteengatik egiten diren gauzak. Ze margolariren lana da argazikoa. Diego Velázquez, Claude Monet, Ignacio Zuloaga edo Joaquin Sorolla. Diego Velázquez. Zerbatea? Monet. Joaquin Sorolla. Sorolla. Sorollaren da, bai. Ere bai. Baita. Zederra. Bokala? Asierrak eta egitek, Asier, zekai. Bai. Babilon egon zan horrek erakusketak argiarekin egiten dienak. Mapinak eta... Bai, ez da Sorolla bera, baina bere argazkiak eta zoragarria. Begira. Bai. Bezau xue? Bai. Animo. Entzun. Buah. 500 more. Zer dira The Proclaimers taldeko bikideak euren artean? Bikiak, lehengusuak, lagunak, aita-semeak. Zer dira? Aita-semeak. Aita-semeak, ez. Bikiak. Bikiak, berdinak. Eta betabrok igual. Bai, hori da. Bokala? Bueno, aurrera ingo dugu noski. Bezauxu, animo.
Ze taldek irabazi du gehiagotan NBA Liga. Chicago Bulls, Los Angeles Lakers, Boston Celtics edo Phoenix Suns. Los Angeles Lakers. Chicago Bulls. Boston. Boston! Bai. Larry Bird eta... Bokala, Asier Errekaitz. Bestengatik egiten diren gauzak, aukera, antxe, erne biak ere. Nahiko lan? Bai. Eguz. Zer, bai? Bai. Nola dio? Eguzkia gustatu ez eta ondartzara joan. Bestengatik egiten diren gauzak? Mutrikun? Bai. Kaso? Hori zatu bai. Bai? Bigarren komodina? Ez da posible. Zuena, ha? Bigarrena ere! Eta markagailuak zein da zuzenaren aurrean, adi danok 300! Eta komodina, Durango Champion, Mutrikun 250 eta bi komodin, Orion 210 puntu. Ba, kontuak erabaki barik, batzuk abantaila, Bai. baina ia zertatzen den, Aitz eta Maite, lehenengo taula zeuentzat izango da, zeuek erantzuten hasi, eta Mediterraneo itsasoarekin muga egiten duten herrialdeak dira. Libano, Monako, Kuwait, Malta, Georgia, Maroko, Turkia, Libia, Eslovenia, Jordania, Tunisia. Turkia. Barreki aldean, bai? Malta. Uartea, inguratua. Eslovenia. Gure Eslovenia. Ondo ikasi dute. Maroko. Muga, bai? Tunisia. Mónaco. Líbano. Zuzen hau ere? Azken erantzun zuzena. Komodina. Bai, ez da. Komodina badezpade. Moinak dio Libia eta enda 50 puntu. Azterretak aizentzat. Seguru zarete. Asier Errekaitz. Zeuek erantzuten hasi eta bigarren taulan, Adores hiztegiaren arabera, beherakoaren sinonimoak dira. Beitikoa, berantzkoa, zirineria, idorreria, beheratzapena, pirri-pirria, usara, beheraldia, sabelekoa, sabeldura, tripetakoa. Pirri. Politenetako bat, segurunik. Beheraldia. Ez da ba, sinonimo bat bikote? Beheratzapena. Ez da hau ere? Asier Errekaitz. Haze aukera. Sirineria. Egaziekin lotuko nuken, baina... Asier Errekaitz. Planto 20 punturekin edo segi bat bakarrik ez da zuzena. Planto. Planto. Bai. Ba, 20 puntu mutrikura, idorreria zen. Antonioa. Hain zuzen kontrako hori da. Eta hirugarren taula besta utzue zeuek hasita Donostiako zinemaldiko Donostia saria irabazi dute. Danny DeVito, Juliette Binoche, Javier Bardem, Kate Blanchett, Viggo Mortensen, Monica Bellucci, Ricardo Darín, Jane Fonda, Orlando Bloom, Sigourney Weaver, Kirsten Dunst. Javier Bardem. 2023an irabazi zuen, bai. Orlando Bloom. Ni idea, Ez du sekula irabazi ba. Viggo Mortensen. 2008an. Euskaraz bada nahi zauen? Besta usue? Danny DeVito. 2018an. Asier Errekaitz. Ricardo Darín. 2017an honek. Besta usue? Monica Bellucci. Urte berean? Asier Errekaitz? Komodina daukazue? Komodina. Komodina? Bai. Komodinak dio Kate Blanchett. Besta usue? Juliette Binoche. Zuzen, 2022an. Azken erantzun zuzena? Jane Fonda. Ez da bat zuzena.
besta usu aukera, bietako nork. Plantorik ez duzu egin. Horretarako zuzen erantzun barra dago. Eguneko 50. Aukera, gaur Joaten. egiteko. Kirsten Dunst. Ziurni, behar genuen ba. Oh! Punturik ez. Lastima. Markagailuak. Honela geratu dira, 300 Aitz eta Maite sailkatuta, 620 Asierreka itxasondo, 210 bezpata usue. Zoriaren menpe azkenean, Bai. hause lemiziko izango da zuen azkena, bez hauxu ezer moduz. Jarki. Pozik harritu zarete dena Bai. den. Lastima, geixiago nahi, noski normala den, ez? Baina, miluze finak zaretela argi geratu da, eta gainera beti geratuko zaigu Eslovenia. Eskerrik asko, bikote! Etorri zarete lau pazuek. Pazuek! Final erditan dira. Zaio bikaina eginda, Aitz eta Maite. Larri ginen bukaeran. Asko. Hortxe komodin bat erabili gabe ere geratu zaigu. Bueno, Donostia sari moduko bat, ezta? Hortxe publikoari eskenia. Asier eta Ekaitz, ondo, Ondo. eroso. Bai, Bai, ezta? bai. Momentuz bai, a ber, bain. A ver. Orain, zer dator ba orain? Sokatira ez. Bai, zoi brigadanetako zaretea, kaso? Danetik. Sokak lotu, hauta beste. Txintxilizka jarri Bai, sokatik. bestelako tiraldi batzuk dira hauek, intelektualagoak esango dugu edo. Ia ba, erantzuten lehenak, Aitz eta Maite zuek. Bai. Hartu lekua, goazen ba, sokatirara. Demora, zein da Marakoko moneta ofiziala? Paso. Dirhama da, zein kiloretan aritzen da Irati Kuadrado Nafarra. Tenista. Eskian aritzen da. Ze kazetarik idatzen du Berriako Ez Gatoz Paristik podcasta. Paso. Paso. Amagoia Gurrutxagak. Zenbat zuhaitz agertzen dira Arabako armarrian. Bat. Bat ere ez, zein da gaur egun lehorreko animaliarik handiena? Elefantia. Elefantea, oso ondo. Ze egunetan ospatzen da liburuaren nazioarteko eguna. Paso. Apirilaren 23an. Ze zuzendarik zuzendu zuen Edward Scissorhands filma. Scorsese. Tim Burtonek zein herrialdetan jaio zen Emily Dickinson poeta. Inglaterra. Estatu Batuetan, ze fruituren varietatea da txerria. Tomatia. Tomatea. Ze musikarirena da The Lazy Song abestia. Paso. Bruno Mars, nor da munduan domina olimpiko gehien dituen kirolaria. Michael Phelps. Zuzen. Irlandako ze hiritan dago oinarritua Derry Girls telesaila. Dublin. Derryn, zein koloretakoak dira Mickey Mouseen galtzak. Beltzak. Gorriak dira, Bizkaiko ze udalerritan dago Butroeko gaztelua. Paso. Gatikan dago, ze koloretakoa da matxa tea. Berdea. Berdea da. Ze idazle kolombiarrek idatzi zuen 100 urteko bakardadea eleberria. Paso. Carmen Laforet. Gabriel García Márquezek, zein jakiri deitzen zaio frantsesez pomme de terre, Paso. patatari. Xakeko zein piezak egin dezake L-formako mugimendua. Zaldia. Zaldiak. Ze urtetan merkaturatu zen Instagram aplikazioa. 2005. 2010an zein euskal hiriburutan dago Amarika aretoa. Gasteiz. Osondo. Nola zuen izena Heidiren aitonaren txakurrak euskarazko bertsioan. Paso. Lambro, zein kontinentetako plater tipikoa da ugalia. Asia. Afrikakoa da, Gipuzkoako zein udalerritan jaio zen Maialen Akizu bertsolari eta idazlea. Irun. Urretxon jaio zen, zein da Abel Tesfaye abeslariaren... Oh! Oso ondo. Tiraka, alde batera eta bestera, sokatire derri ikusita. Aitz Maite, ez da posible izango, finalea zelkatzi, Ez. Baina beteranoen lekua oso ondo hartuta, Bai, ez da? Ze moduz, gaurko programa? Ondo. Ondo. Urduri. Urduri. Urduritasunak enduta hurrenguen. Seguru. Bai. Gu zeuen zain. Apa, bikote! Jon Andreok, finalean dira ba. Mutrikuko sokamuturzale bi. Ez, Bueno, es precisamente es. mi luzen hobeto. Miluzen bastante. Erosoago. Tranquil. Azera guztaldia. Geixo erakabira azteko hemen. Bai, egia, bai. Sokamuturrean irabazteko... Empate o galdu. Puntuak izan dira hanketan edo auskalo. Horixe. Saio bikaina egin da. Urduri? Os? Ez? Goguakin. Ea urduri izan ditugun. A ver. Gaur, miluzen, jokoan, 22.400 euro!
Urduritu dira. Aldi, urduri ez, lasai eta eroso eta txaloak euskaraz joz. Arantzago aterpeko lagunak. Barrieteko lagunak. Kergazo, izateatik. Badauka ekartze aldizkari bat aizu, Egia. Haulan aldizkari bat sobre guztoko edana? Ipurbeltz, mitikoa gogoan dut, zuterako. Asier, gaitz baserie aldizkari zaliek? Ez, ez tegate. Bapez, Holan zaletasune motorrak edo historia edo... Baina justo aldizkaririk... Txirrindularitza edo... Ez. Bueno, esate baterako, argia zale banaini, bestak beste, bada Euskal Herrian daukagun, aldizkaririk zarrena. 20. mende hasieran sortua, zeruko argia, sasoi baten. 1919 urtean, gaur eguneraino datorrena. Atzerago joango gara, Asierrete Kaitz. 19. mendean, 1800 piko, sortutako aldizkariak dira. Denpora. Cosmopolitan. Ez. Playboy. Forbes. Bai. The Economist. People. Rolling Stone. Grupo baino lehenu. National Geographic. Vogue. Time. El. Science. Egia estatu egingo dugu. Zazpi akats daude, 19. mendea sortutako aldizkariak. Zeintzuk diren, jakin nahi dugu. Aldizkari oso ezagunekin. Ari gara jokoan. Forbes igual, Forbes bai ez, bine bai. Forbes eta nazional, kapro bate. Laukatx? Orduan ezuak. Forbes o National Geographic ez da bizitako bat. Aldo bat garen. Baina hiru beukiko ginen. Cosmopolita beste. Igual bai, ez? Egia estapena daukazua? Ez diote man? Bai, dala iso. Eta denbora joan da orain bai, urrezko galdera. Asierrete Kaitz, hauetako bi aldizkari ez dira estatu batuarrak. Denbora. Hori frantzesa izango da, ez? Eta ele ere bai uste. Bai, uste. Zemuz? Bueno, Aboleo. aldizka, ezta? Zuek ere? Zengo xegoa. Playboy. Zagutzen dugu? Bai. Nik ez dut Entzun da. Nik ere segula. Entzun bai. Lagun batek, Lagun batena, naixak. Ez ezko eremuan Playboy, zuzena da? 1953ko aita lehenbiziko alea, Marilyn Monroe azalean izan zuena. Erosiko nuko orduen. Egongo da, alde horrek ere. balioko du, diru asko. Nola hauen, Ondo. auskalo. Forbesen gara agertu? agertzen zaranien, Bai? dinot, Uste nuen zure bizitzako helburua betete egongo da. Seguruenik. Argian lehenago, nahi nuke. Ondo? Daki zerren zailago, Ez ezko eremuan Forbes, bai? Eta Forbes, finantza, negozio aldizkaria 1917koa. Sortzez, bai. Taimena salien agertzi be ona, Jo, pentsa. Ez ezko eremuan? Gaurkotasuneko gaia jorratzen dituen aldizkari ezaguna oso 23an sortu zen. 1923an, alegia. National Geographic, beitu, berrirakurri dut orain gitxi Madison, Los Puentes de Madison. Eta orduen Robert Kincaid, Zetaria eta... National Geographic da.
19. mende. 1888koa baita lehenbiziko alea. The Economist baiezkoan, bai? 1843an kaleratu zen lehenbiziko. People ezezkoan. Bai, berrixiagoa dau, 1974an sortu zen, Mia Farrow agertu zen lehenbizikoan. Pentsatzen nabil, ez zegoela besterik. Aldizkariak Ja, ziren. euskarriak ez da. Bai, eta jakintza iturri eta geuzek, bueno, saltzeko lekua. Papera eta... Ni Beste garai osatzen batzuk ari. orain. Boge, bai ez. Ez ezkoan geratu zaigu. Zuzena da? Modako aldizkaria? Bai ezkoan behar genuen, 1882koa baita Kosmopolitan ere, 1886an argitaratu zuen estreinakoz, eta baiezkoen tarte hori osatzeko Science aldizkaria, 1880koa, beste biak Rolling Stone eta Elle aldizkariak berrixagoa dira, musika aldizkaria 1977koa, Elle berriz, moda aldizkari ezaguna hau ere, 1945an sortua. 300 euro, azierreteka itxos, ondo? Bai. 300 eurorekin zer? Baitxo bat, Afari da juerga bat. Afari bat, badaukagu. Kontuz, Ondo. ekaitzek parranda ere gehitu dio eta, eskaintzari? 1000 euro. Eta juerga Bueno. Bihurtzen badire 300 euroiek asko Seguru zabeto. dago. Urrezko Bai. galdera. Galdetu dugu hauetako zeintzuk ez diren estatu batuarrak. Aukerak, Vogue eta Elle. Modazko bi aldizkariak. Elle, bitu nik hau erosten dut gaur egun bebai. Bai? Oso ondo, aldizkari frantsesa baita, egoitza nagusia Levallois-Perret udalerrian duena. 300etik 1000ara? Igoko gara? Espero. Hasierrekaitz? Diseinatzailearen alkondara bategaz, urrengo programan zabetea, txonen moduen. Bai, noski. Hasierrekaitz, Vogue, bai? Jai! The Economist, Britaniara behar genuen. Oso ondo! Baina bizan, minuteko aldizkarian azala daukatu dira. Azte lehenbiziko saioa, 300 euro aztena dira, urrengoan gehiago irauzteko aukera ere bai, begon dizuela! Eta guretzat zeluko hortxe bat dira zuek. Aupa, gabon!